Beno gure partetik besarkada handi bat Ibonentzat eta baita bere familiarentzat. Momentu gogorra dira. Eta, beno, batez ere gazte joaten denean familiako kide bat. Baina bizitzak aurrera darrai, bai, eta partidak ere horretan darrai behar du aurrera, eta, bueno, omenaldirik politena egin altzaiona da, gaur partidua irabazi, eta... Eta berak segurazki ere jokatzeko gogoa izango du, ez? Naiz eta, bueno, berriki gertatu zen, Ostiralean esan dugun bezala, ez da? Beno lehenengo baloia, Moronenkoentzat. Aceitunas Fragata Moron. Moron esango dugu, bestela izena luze, joango zaigu. Aceitunas Moron frontera zen gainera, ez? Gainera txatxotan aritu gara zuda biok, ez? Hasieran, ez? Hortxe, Aloren barrenaketa, ez da sartu, eta bostekoak aipatuko ditugu, lehen baino lehen. Hasierako bostekoan, beno, Pablo Arenazar, Ruben Gutierrez, Lander Segurola Eskouen, eta Marcius. Bueno, Senpen ez dago bostekoan, nahiko ohikoa da hori, ez? Azken aldian beste, Gutierrezen irukoa, bai! Bikain hor poste txikian Marciusek nola egin duen aurrera eta pasea bikaina Ruben Gutierrezi honek ez du barkatu. Bai, lehenago esan dizut hamar zenbaki hau Moroneko oso beroketa honak egiten ari zela, ez? Bai, Jesus Vargas. Jesus Vargas, ze txikitzeak egin dituen erraz, ez? Metro eta larroita mari izan da, eta orain segulako saskiratza lortu, ez da? Hortxe da, Marcius berriz ere poste txikian, ondo, Pablo Arenazari bi asistentzia, dagoeneko bi asistentzia Sandi Marciusek, baina Alok ez du asmatu, Alo esan behar da, beno, jokalari veteranoa dela hemen, Alo Marin, eta agian Moronekoak duten jokalari garrantzitsuena Michael Phillipsekin batera, ez? Michael Phillips Eba ligatik etorri da, Leonetik, etorri zen Iaz ez barkatu aurten, Eskouen bakarri! Ondo hasi du taldeak, partida garantzitsua zen, partida ondo hastea. Irutik iru eta bi asistentzia Marciusek eta Eskouenek orain ere jortik eta irekia. Hauek azkar jokatzeko zale dira eta uste du puntu askoko partida ikusiko dugula jokin. Bueno, Marciusen gainako zaintza bikoitza horiek baliatuz, ez? Orain falta lehenengoa, kontuz nik uste dut horri aztertu dutela, ez? Marcius kargatu behar dutela eta defentsan ere zaintza bikoitzak egiten ari direla. Ega Marcius buru pixkatik jokatzen duen eta falta horiek egiterakoan azti biltzen denez. Gehiegi ez pilatzeko, ze, bueno, ikusi dugu, bere sormenetik edo bere zaintza bikoitzetik etorri dela ia 8 puntu horiek, ez da? Esaten ari ginen, bueno, jokalari, ase txapela, Arenazak Alo Marin jarri diona, esaten ari ginen, Alo Marin, Alejandro Marin, eta Michael Phillips direla jokalari garrantzitsuenak edo ondo zaindu beharreko jokalariak. Michael Phillips laukoa, Leonetik etorri eta Eba ligatik, eta Zillarrezko Leb ligatik etorri den bakarra, aurten etorri den bakarra, Alejandro Marin bera da, ez? Haze pasea orain ere Marciusena, horre osta iritsi da, eta Pablo Arenazak falta, bai. Gorputzarekin egindakoa, horre Vargasi egindakoa. Edo behan. Behan egin du gorputzarekin. Paserako keino egin duelako, ez? Dagoeneko 3 txapel ikusi ditugu, jokin, 2 minutu terdian, 2 Moronek eta beste bat Marciusena. Bueno, espetakulo. Bueno, ya partida politaz gozatzeko aukera daukagun. Esan behar da, joaneko partiduan, egundoko jipoia jesuzuela Samikek, 83 eta 78 galdu baitzuenan. Egia da, lehen itzulian. Segundo bategatik, Lehen itzulian, sekulako jokoa erakutsi zuela Moronek, Eba ligatik igotako auspo horrekin agian, eta Zillarrezko Leb ligako taldeek gehiegi ezagutzen ez zutela kontutan hartuta, eta batez ere etxeko partidetan. Moronen jokatzea benetan da gatxa, benetan zaila. Komentatu duzu, ez? Giro oso berezia sortzen dela. Txekulako presioa sortzen dute zaleek, eta... Larri, Marciusen bigarrena bloke horretan, Bai, baina aspira botada Alejandro Marin lapurtzera eta hori adierazi dute. Bueno, Morone playoffetan Samniken aurkari izatea, jokin. Momentu honetan hirugarren... Akaso, Zornotzaren aurka jokatzea, esan bezala, han partiak eraztea benetan zaila da, eta naizta talde desentez apalagoa izan, ez da? Bai, apalagoa da, baina
pasea, ezen txarra, Landerrek uste zuen Martiusek jaurtiko zuela. Bakarrik utzi dute, baina Landerrek ez zuen espero. Egin dituzte, ajuste batzuk ez azkeneko bi defentsa betan Moronekoak, Zerreneko 3 saskiratzak oso garbiak izan dira. Eta orain saski zona barruko pasio joko hori eten dute, ez? Andaluziakoak, ez? Zan behar da, Moronen hor 22 jokalari zenbaki duen jokalari hori dela, azken fitxaketa egin dutena, ez? Trelov fitxatu zuten bosteko nagusia izateko. Eta NCAko jokalari horiak ez zuen nahi besteko maila eman. Eta, Eba ligatik ekarri dute beste jokalari hau, ez? Urratxak egin ditu Javi Marinek, baina, ondo berreskuratu du horre Martiusek, baloia errekuperatu errebotean, da korrik egin zaleak dira, jokin? Gutierrez bakarrik irukoa! Erbol! Bai, ez da ustaia ikutu. Falta Landerrek egindakoa. Ez zen falta txarra, bakarrik elitzen baitzen Olagide, hau da azkeneko fitxaketa esaten ari ginena. Trolofen batez etorri da. Eta esan behar da, naiz eta etorri berri izan, zenbaki nahiko txukunak egin dituela, 5 partidu jokatu, hau da 6garrena okerrezpa naiz, eta 7ko balorazioa, eta errebotean, maila ona ematen. Datu bitxiak baditu talde honek. Ebako jokalari gehienak. Bizkarrezurra behintzat bai. Bizkarrezurra Ebakoa, eta hala ere, Zilarrezko Leb Ligan, bigarren talderik errebote egile nagusia, ez? Hazte txapela Senpele. Bai, berreskuratu eta gora, Senpel, azken 2 partidetan erabakigarria izan da. Gogoratuko dugu Valladoliden aurkako partiduan, lehen zati osoan ez zuela jokatu, bigarren zatian ere, ondo Lander! Txapela ona, eta badi joan Senpel, bera bakarrik. Eskouen bakarrik irukoa, ez! Lastima gero, ahi ba! Utxe egin du birintzea, eta eskerrak, kontrainazoa bikain egin da baitzegoen, Nik jokalari ikusi dute berotzareketetan, Bargas, geldikakoan, sekulako jauze egin da, korrikaldean zetorrela jokin, akatxe ondixe barra, metro eta 93 zentimetro. Hamar eta 7 pixkat eten da, baina beste baloi galdu bat. Eta Hamar eta 9, eta Gaizka prest, eta Xabi Oroz, biak kantxara irretzeko prest. Gozo hasi da taldea, 8 eta 2, baina trabatu eginda azken erasoetan eta defentsan ere arazoekin. Senpelen irukoa, motx. Ez da bere doai nagusiena, naiz eta momentu garrantzitsuenetan, Valladoliden aurka bezala ikusi ezazue partida, hortik sartu eta min handia egiten duen, ez? Ondo, Gander seguro la horre defentsa horretan, beraien bost horien kontra, Olagideren kontra, defentsa hona egin duela, eta 10-9 kontua aurre ezartzea jokin badazpare, Andaluziarrek. Pablo Arenaza Senpelenkin jokatuz, Senpelek berak egin nahi dudenat, Landerri, egundoko pase eman diole, Landerrek ondo egin du Mosketa, eta ia 3 baten kontra eginda ere, ezin izan dute gelditu Senpel. Hori pestatu dago, jokin, badakite segurazki bi baten kontrako trapak egin dizkiotela bai Marciusi eta bai Senpeli, eta Mosketak egin asistentziak emateko, ez da? Eta falta Arenazarena eta 2 jaurtiketa gainera. Gorputzarekin egin omen du Pablo Arenazak falta, bigarrena du dagoeneko. Falta, ez dugu esango arriskutsua denik, Eskouen eta Xabi Oroz ere tokatzeko moduan baitaude, baina, dagoeneko bonusean sartu da taldea, 2 jaurtiketa libre, izango ditu Alo Marinek, eta honek gutxitan utxe egingo du marra horretatik. Eta Moronetik, esan behar nuen barkatu Andoni, Moronetik sartu berri dena, Pape Show, hemen Azpeitian ondo ezagutzen duen jokalaria. Honek ezagutzen ez, taldeari nola etorri ez, ze jokin zure lekuko izan zara nola etorri diren, Sevillatik
trenean Zaragozan baino, eta gero furgonetetan. Eta gero furgonetak alokatu dituztean, Zaragozan. Arratsaldeko bosten parean iritsi irela azpeitira, ez denbora gehiago. Bai, denbora justuan, eta horregatik esaten genuen oso garrantzitsua zela. Lander! Segundo utzi dion, Michael Phillipsen txapel arriskurri. Eta, bai, esaten ari ginen, irtera, zela oso garrantzitsua taldearentzat, hotz harrapatu ahal zituztelako etxekoak, gaizkak, ez, barrura, ez da iritsi, ondo, Lander segurola borroka hortan, baina... Lastima, kontrasoa garbia zen, pospuntuko aldea lortzeko berriro. Bai, eta nik uste nuen jaurtitzeko parada basaukela horre irukoan maizak. Bai, barrekak finta ondo egin du, baina... Finta eta iskin ondo egin dio bere defendatzaileari, baina... Hordakabo, Michael Phillips. Pape Xourekin hitz egiteko aukera izan dugu eta galdetu diogu, zer modu, Moron alde hortan, Sevilla alde hortan. Eta esan diran erantzuna. Han asko seguraldi hobea egiten du Jokin. Han asko seguraldi hobea egiten du. Pape oso ondo ezagutzen dutela eta euskatu nire lan dutela, eskuin aldera egin du barrerak eta Xabi Horrezak ondo zaindu dut eta baloia berreskuratu dute, ondo ezagutzen dute. Ondo ezagutzen dute bai, eta badakite zer egiteko kapaz den, hemen ez zuen bere mailarik onena eman. Bi jaurteketan. Eta demoraldi erdian, moztu egin zitzaion kontratua. Eta, hortik Moronera jo zuen, eta Moronekin, bera guztua dago, Baligan urte eta erdi jokatuta gero igoera lortu zuen. Eta Zilarrezko liga honetan, ez dugu esango erreferentzi nagusitako bat dela, baina bigarren paper horretan, agian, bere lana ondo egiten ari dela esan genezake, ez? Nik hemen aseroko bostekoaren atera da, eta nik uste dut beroketetan eta ikusi du dela Jokin, eta, segurazki berak espero zuena, baina maila paltsuago batean geratu da, guantikan gaztea da, 22 urterekin, eta, nik uste dut berak esperoko zuela ez maila balkonago ganatea, baina lekua bilatzen faltako zaila egin, eta zenek esango digu, agian Moron da bere lekua, eta pixka bat azten da destakatzen, eta bidea egiten du, ez da? Gustatuko likitzea guke mutilio nadalako, ez da Jokin? Utxartea daukagun honetan, Andoni aipatu behar dugu, Añade Rioja ere jokatzen ari dela, Añade Rioja ISB, Zamoran jokatzen ari da, eta, hirugarren laurdena amaitu berri da, esan behar da, atsedenaldian sekulako egurra jaso duela, atsedenaldira, 52 eta 20 joan baitira atsedenaldira, bigarren laurdenean 15 eta hutseko partzialarekin hasi dute txekoek, oso gaizki jokatuz iraurgikoak, baina, hirugarren laurden honetan hasi egin dela taldea, eta 19 eta 22ko partziala lortu du, eta 69 eta 52 amaitu dute hirugarren laurden hau. Behintzat laurdena irabazi eta itxura beste modu batekoa emanez behintzat. Pentsatzen dut astazkenean ere euren partida ikusteko aukera izango dugula hemen etxean, Jokin? Ferroren aurkako partida izango da. Beti bezala zaila, baina lehenengo garapena kontatzeko partida zaila izango da. Añadez entzate partida guztiak baitira zailak, baina esan behar da, diferentzia puntu gutxienegatik galdu zuena, hori Ferroren izan zela. Eta partida irabaztekotan egon zela gainera Añadez. Asteazkenean jokatuta, ia ez dakit, rutinak pixkat puskatu eta hori aldeko duen Añadezek, ez? Poztuko gara, behintzat, azken laurren arte hor segotu balima gara eta kontatzeko aukera balimakago, Jokin. Galdutako beste baloi bat, Moronek 15 eta 11 2 minutu lehenengo laurrena bukatzeko, zulotxe ondixeago egitzekoak. Badokatko, gaizka maiza ikusteko gaur, Jokin. Gustatzen zai mutila, Tolosarra. Tolosarra ez, Ibarrakoa! Kontuz! Falta argia egin diote Ez. Berak aitortu dit, askotan esan diotela Tolosarra, bere ibilbide osoa Tolosan egin duelako, ez Saskibaloia.
Eta jente asko uste duela Tolosara dela, baina ez, Ibarrakoa dugu mutila. Azpeitiko batia xoitiako esate bezala, ez? Gutxi gora bera, ez? Ara, airball, jartuketa librean, Jordan Sempelek. Eta ez da, aurrenekoa ikusten duguna demoraldi honetan. Ez da bere jaiotasuna, Esate nuen, azpeitiko batia askoitiko dela esate bezala, ez? Ez dakit hainbesterako heltzen den, Ez dakit hainbesterako heltzen den. Bueno. Biak utxegin ditu, Biak utxegin ditu, eta lautik iru. Ara, ondo Sempel orain, baloia lapurtzen. Bai, joa kontra erasoa, pase ona, Aizkari, gol antza, Jordan Sempelek, errebote ona, amaituko du, bai, baina gaizki. Hori ireki egin bestuan akaso, ez nik uste dut. Bai, Txirkovic bakarri zegoen iruko barran, eta baita Xabi ere. Bete egin da pixkat, ez? Aserretuta seguraski horreko bi jortik eta libreak utxegin ditulako, ez da? Alejandro Marinen barriak ez da, eta hortxe Rafa Rufian, hau veteranoetan veteranoena, Rufian, asistentzia eman duen. 33 urte, Febligetan, nik uste, ez dakit, talde gehiagotan jokatzeri badagoen. Maila gehiagotan seguraski ez da? Ez, maila guztietan jokatu du Febligan, eta maila gehiagotan seguruenik ez, baina rebote onda, lapurtu dio hor Alejandro Marinek Sarasolari. Biguin, Txirkovic, uste zuen Pape izango zuela atzean borrokan agian, eta... Bai. Bueno, markagailu motz xamarra, jokin 15-13, ez? Bai, eta... Utxasko, ez? Bai, ez dakit ba, nik gustora ote den gure entrenatzaile jauna, Bai, hor ikusten dugu imintzio kaulkian 15-13. Ara. 43 segundu, besterik ez, lehen laurdena amaitzeko, eta, beno, Marzius gabe minutu asko, azkar aldatu. Bai, azkar aldatu. Labarren minuturako ja, atxeen eman nahiko zion, faltak egin bai, ikusi duelako korrika asko egiteko partida hasi joala, eta... Garrantzitsua da, fresko mantentzea Marzius, dagoeneko falta bat ere bazeukan. Eta gero, hor Paperen barrerak eta ez, ondo Sempel, Txirkovic entzat, ondo Txirkovic. Jokaldi bat esan dio aurketikan entratzaileak. Uste du Sempelek berreskuratzen duen hirugarren baloia dela. Hirugarrena o laugarrena. Ikusiko dugu estadistika, baina bueno. Gaizka maitzak, ez ba. Hor asistia manentzia maitzak landerri, baina... Solak ez du ondo egin ikuste behar bezala egin jarraipena, bloketa jarraipen hori, eta aukerarik gabe utzi du maitza. Bueno, defentsa, baloia guretzat izango da, segundu bakarra ere ez. Bost eunenen. Gaizkak hartu beharko du baloia azkar. 15-13, Andoni, ze... Ez dakite benetan erritmo azkarra asko komeni zaion, ez? Ze ikusi dugu barkatu. Marzius egin kantxan egon denean, irorukik manduela mailarik onena, ez? Zaitza bikoitzak egin dizkio moronek, berak ez du saskiratzerik lortu, baina zaitza bikoitz horiek baliatuz bi asistentzia hon eman ditu, eta 8 eta bi aurreratu da irorukik. Gero zuk esan bezala, alderi galdeko partida honetan, Marzius nekatu egin da, ezin izan du bere jokorik egin, eta aldatu egin du dikergun enteratzaileak, eta bueno, Sempelekin beste joko bat egin dugu, baina hiru jartik eta libre utxe egin ditu jarraian, hor pixka bat joko nahasi azkarregia, prezipitazioa, eta moron, pentsatzen dut joko honetan ondo moldatzen ari dela, ez? Eusten ari zaio, ez garen pentsatzen partida utxuko zuen, leheneko laurdenean oski, baina... Bueno, espero baina... Baina pixkat, abantaia handi xamarra hartzeko aukera eduki du. Bai. Eta prezipitazioa jota ibili da, eta ez du lortu, ez? Bai, nik uste dut orainik errekere esango dela, bueno, jokatu losai, ez? Gure baliabideak bat ditugu, leheneko bi iruka sartu ditugu, eta gero pixkat, esan bezala, zentzuan dira eta beritu gara, ez? 6-8 segunduko erasoak, galdutako baloiak, eta, bueno, pixka bat pausatzen den jokoa, eta... Iraurkiz partida austera azteko aukera dokada txaila den aldiari begira, ezta? Egia da, Olajidek ezin izan duela gelditu Marziusek ez du punturi lortu, baina bai bi asistentzia eder banatu, 5 puntu banatu ditu berak, ez? Eta poste txikian mina handia egin du Marziusek. Berriz ere joko molde horretara bueltatu beharko ginateke, ez? Nik uste du baiet, baina Landerrek segitzen du kantxan da dagoeneko lehenengo laurden osoa. Inigo zara sola da, kantxan dagoeneko. Bosta hundiarekin Inigo eta Landerrek jokatzen segitzen du, ez Marzius gabe. Mendako Javi gure lankidea zenbakiekin, zenbat baloi berreskuratu ditu. Sempelek, bi ematen dizkote. Bai, nik iru, bentsat bai.
Hiru bentsat bai. Jortiketetan jokin, patxal, Bai. 14 lau bikoetan, hirukoetan ere. Batazbestekoak, ligako batazbestekoak ikusten ibili gara, izan dugu aukera hori partida hasi baino lehen. Ia papelak bilatzen ditudan, hemen papele pila bat dauzkat. Ara, Txirkovitz bakarrik, ez da sartu. Oso, oien errebota, Michael Phillipsek, Hemen dauzkat, lortu ditut. Eta egia da, eta, bueno, aipatu dugu, datu bitxiak usten dizkigula moron honek, egia da, batazbesteko gehienetan, Samiken aurretik agertzen dela moron. Eta hori arraroa da, bederatzi garaipen eta 10 porrotekin dago moron orain arte, 13 eta 6 balantzea dauka iraurgik, baina ara, biko batazbestekotan, hobea moronek, hirukotan, hobea gutxigatik bada ere moronek. Batekotan, zer esanik ez. Errebotetan, bigarren errebotatzaile nagusia dugu ligakoa talde hau. Kontuz, lau eta 8ko partziala lortu du Moronek, eta gainera joteke egarri esango du, Lehen aipatu dizut Michael Phillips, baina nik uste jokalari... Txemari ez? Bai, oso zaintzekoa dela Txemari Morales, ez? Eta... Bai, biko dikatioan egin dio hori Iñigori eta Aixek endu dio, Sevillatik esan digute, astea erdi gaixo pasa duela, ezin izan duela entrenatu taldekideekin, baina hala ere, benetan zaintzeko jokalaria da, gogorra da, Txemari Morales, eta min handia egin dezakeena, eta horre bai Senpelek eta bai Marciusek lan handia egin beharko dute. Arazoak esan dugu, arazoak dituela taldeak, bai erasoan, bai atzean, Marcius berriz ere kantxara, ez? Normala, arazoa duzunea zure jokalari honena kantxaratu behar, ez? Oibo! Txapela, bikaina, Pape Shouk, horretan jaioa dugu, Pape Shouk, horretan bai dugula jaioa, Pape Shouk. Oso oian, eta bera, Ibon prestatzen da, Bueno, ez du topatzen, ez du topatzen Ez. talde egokiena Iker Buenok eta eskerrako Rafa Rufianek baloia galdu duen. Eta Xabi Orozek edo Txirkovitxek egingo du bateko ganak, txaloak Ibon Guridirentzat noski. Hasieran erriko naiz, arena Gutierrez izan beharrean Eskouenek berak egingo du baloia, eta, bueno, atentzio eman dit, Jokin. Xabi Orozek egingo ditu joko antolatzaile lanak itxura guztien arabera. Kontuz. Beno, ondo berreskuratu du Marciusek lurretik. Bera horreneko dituntuak, Eta gero nola igo den gora, Ez baten erraxa horrelako jokalari batentzat, horrelako gorpuzkera duen jokalari batentzat. Bueno, mutila handia dugu baina, Jokin. Horxiarea kokatzen Moron. Balekin Rufian. Blokearen bila. Iruko Rufiane, kontuz. Ez da sartuko errebota Senpe. Gara, ies egin dio baloiak Senpeli. Haze emandako baloi. Inozoa Jokin da dagoeneko. Ondo Ibon, txaloak Ibonetzat. Aurreneko 2 puntuak Azpitiarrarentzat. Eta talde gogorra, Morona, Bai, eta... Defentsan asko ustutzen dute, bere baliabidea dituzte, eta gustatzen ari zaite Jokin. Beno, eta denbora asko dijoaz batera jokatzen, eta ondo ezagutzen dute, hori beti alde duen gauza bat da, Moronek. Txirkovitz, ondo izkin egin, Irukoa Xabi Orozentzat ez. Kontuz, ondo. Baloia lapurtu dio Rafa Rufianek. Bai. Honek baimena doka, Jokin eskua sartzeko, orain ere paileri begiratu dio, Bai, horre falta esate zuen, Toledo, bai, bakarrik, Juan Toledo. Itxura gaztea dauka, Juan Toledo honek, Bai. Merezita goiteiru, Berez ere lehen 3 puntu, orain 4 puntuko aldea. Marciusen bila noski, horxe. Txirkovitz bakarri zegoen ba. Bibatekoan kontra berrez. Ondo, Senpeli! Ikusgarria eretan jokaldia. Ondo egiten gara txapelak eta birrintzea Jokin. Eta 3. asistentzia Marciusentzat. Eta zaintza bikoitzaren ondorio berriz. Ondo, apurtzen ari da zaintza bikoitz hori Marcius, Ba, nik uste dut trap hori aztertu beharko dura, beraien entrenatzaile, dagoeneko puntu errez asko lortu ditu, horri esker, edo horren erruz, Pape Shouk, baloiarekin, Rafa Rufiani eman dio, baloia galdu Rafa Rufianek, Txirkovitz badijoa.
Eta Sempeli, falta azkenean. Ba, ez dakit notizio nahen, jakiz, lautik iru kale egin ditu. Jordan Sempele jaurtik eta libretan. Hobetu berra dauka, portzentaka horretan, Alako portzentaka ekin jaurtik eta libretan, pixka bat mugatuko du, ez bere bilakaerak, ez saskibaloian, ez? Bere bilakaerak saskibaloian, ez? Bai, egia da. Ze faltasko egiten dizkete, eta azkenean zuk ez bali moduzu asmatzen, eguneko 50 bat baino gehiago, faltak egingo dizkizute, ze, bueno, bentsat... Bueno, Shakilo nili ere egiten zizkioten. Bai, baina Shakilo nik esatzen bezala, ez? Nik ere jaurtik eta, barrua. Jaurtik eta libra sartuko banitu, ez? 17 eraztu iraziko nituzke, ez? Bai. Beno ba, Jordan Sempelek aurrenekoa sartu du, eta ia bigarrena ere sartzen duen, ez da sartuko, baina errebotea, eta ez, behar baino lehenago, berak ikusi du, etzi joala. Bai. Eta, beno. Bueno, anda, 22-23, berreiro ere berdintzeko aukera, jokin, eta ezin, ba, Sempel, 6tik 2 jaurtik eta libretan, Eta, beno, bigarren zati honetan, ondo Xabi Oroz, baloia erreskuratuta. Ondo, eskerrarekin, hori teknika, ez da bat ere, erraxa, eskumarekin ondo babestu du, eskerrarekin bukatzeko, ikusi duelako atzetik basetorrela batero bat, beste baloi berreskuratu bat Xabi Orozek. Gautxartea, Gauzak errexak egin behar direla. Eta gero hortik etorriko dira. Iker bueno dela salion, inoiz ez edo erdenaz. Haze bronka batadio Sempeli jokaldi horretan jokin. Baina ze kriste egiten du guzti. Polita egin izan du, Ibonek amaitzeko, baina lau baten kontrara hori ezin da alperri galdu. Ez, egan askotan gogoratu egiten zara horrelako jokaldi egin, ez? 26-23, txarte eskatuta zeukan, beraien entrenatzaileak. Eta bapate, Javier Fijok, eta 26-23ko garbia izan beharrean, 24-23 eta ematen diezu arnaz pixkat ez auspo pixkat beraiei. Sempel, begiratu du eta nik ez nuen nahi, ez? Polita egin nahi nuen da, polita sartu zekikoa eta gero egitza polita, ez? Gero, horiatik irazen ari zenean, egin dezakezu goza politak, ez? Sempelek gauzak, ez? Tentsio, falta edo, showtime gehiagizko jarrera hauek, ez? Parizen jaiotakoa, baina ezik eta Amerikarrekoa. Abioi hartzeko ez dugu eguraldirik onena, baina abioi hartuko dugu momentu batean Zamora aldera jotzeko, eta berri ez dugu esango ona dienik, baina bintzat bai hirugarren laurdenean eta bai laugarren laurdenean Añade Rioja aurpegi ematen ari da, talde jokoa erakusten ari da, Roseli Silva agertzen hasi da, eta 85 eta 53 galtzen ari da, laugarren laurden honetan 16 eta 11koa da partziala, baina beste Añareos bat ikusi dugu, lehen zati benetan txarra, eskasa, eta bigarren zati nahiko txukuna. Guk kontatzen nahi dugu, bere lehenengo garaipena, eta horregatik ari dira galtzen, badakite astazkenean lortuko dutela horrenekoa, eta esan da, lasai, baina itxuron emango dugu, baina gero astazkenean ikusiko duzu, mensaje hori ematen ari dira, boneskak, lasai. Ja hori den, 2 minutu terdi falta dira Zamoran partida bukatzeko, partida galduta dago, noski, baina bigarren zatiko sentsazio positibo horiekin amaitzea ere txarra ez da. Ez, noski ez. Normalagoa da, hobeagoa da, zuek behitzate bila orden ondo jokatu ditugu eta beste jite batekin, beste horpegi batekin itzultzea bidai luze batera, ez? Txemarik ez du asmatu ondo, Jordan Sempel. Norena, oina... Ia kendu diete beste bat, hori ere aztertuta egongo da, badakite errebote hartzean sekulako ziztu bizien atera zalean eta baloia eutxi beharrean beti lehenengo botea berak ematen duela. Eta galdu, bai. Ondo Ibon! Marcius eta goti bera, ondo Ibon, ondo berreskuratuta Ibonek. Oso ondo berriz ere defentsan orain. Akarekin, oinarekin, Txemarik. Sempel, azpeitiko berlaria, lurrera baloiak berreskuratzen, Eta Marcius ere, lurrean ikusi dugu, hemen dik borrokan horruka ari ziren, batekin nahikoa da, eta batekin nahikoa izan da, baloia berreskuratzeko.
Haze txakalaldia pasatzen ari den orain, moron, Hogeita 3 puntuta zenba denbora darma, Jokin, uste dut irizko lau minutu baietz. Lau bat minutu gutxienez. Eta emandako baloia asko, lehenengo laurdenez 6 eman ditu, gero ikusiko dugu atxeden aldean estadistikain, esango nuke 15 gertu ibiliko dela, eta horrenik lau minutu falta dira laurdena bukatzeko, Bai, eta, bueno, esan behar da, intentsitatea igo duela defentsan iraurgik, arazo frankotan jartzen ari dela Moronen erasoa, ara Senpel, badijoa, Martiusikin jokatu, Martiusi ies egin dio baloia, baina berreskuratu eta Txerkoitxek esan du, bueno, lasai jokatu dezagun. Bat behera, jokaila, Martiusentzat. Hori da, Martiusentzat, Kemarirekin, hortxe Senpelentzat irukoa, horrela, ez. Bueno, hau ez zegoen gaixi jokatuta. Ez. Berrire Martiusen asistentzia izan zitekeen, ez da? Alejandro Marinek asistentzia orain Toledori, eta Toledok ez du gutxen. Bigarrena, Bi jaurti ditu, eta biak barrura. Ze umea horpegia dukan, Ze motor zeuzka motekin. Umea horpegia bai, baina jokalari ona. Interesgarria, bitik bi, Bentxe dago. 19 urte, 19 urte besterik ez, bai. Bai, metro 80 zentimetro. Gola asmatzen jarretze bali madu azkar egingo du jauzi, Zirkovic, ez. Zidarazko lebligatik maila goragoetara, Korrika egiten du, Philipsek egiten du korrika asko. Eta hori aprobetxatzen dute behin eta berriz, ez, Moronekoek. Jokalari indartsua, fizikoki oso indartsua dela, baina korrika ziztu bizian irtetzen dela. Ez baloiarekin, Senpelek egiten duen bezala, baizik, pase luze baten bila, eta bere taldekidek hori ondo ezagutzen dute, eta behin eta berriz hori bilatzen dute, ez? Hor zer bea, Jokin, baloiarekin korrika egitea, edo baloi gabe korrika egitea, eta asistentzia jaso eta barrura sartzea. Nire entrenatzaileek beti izan didate, baloiak azkarrago joten direla airean, boteka baino. Bai ba. Eta bai futbolean, eta bai saskibaloian gauza berdina da. Batek eraman baloia, edo pasea eman, eta korrika egin, normalean behintzat, pasea eman eta korrika egin da azkarrago joango da, ez? Horri esker, horre hartu du berriro ere Moronek 26 eta 28 posteta 0ko partzela, eta Ikerrek utxarte askatu bere esan du Jokin. Pixka bat berriro ere, bere jokalari gauzak txukun egiteko eskatuz, ez? Dagoeneko 17 minutu pasa dira, eta zer esango dugu, espero bezala zoritxarrez, Moron gauzak zail jartzen ari dela, ez da? Partida uste genuen ez dua izango zela, bagenekien, Moronek esan dugu, hasiera batean, Moronek galtzeko gehiagirik ez dauka, gaur irabazia lagaldu, bere temporaldia oso txukun burutzen ari baita, eta playoff postu horretan mantenduko baita, 8. postu horretan, Zornotzarekiko, 9. sailkatuarekiko garaipen bateko aldearekin, eta galduta ere, oso oker egin behar ditu hemendik aurrera, jetxiera postuetan sartzeko. Pentsazte diferentzia, Jokin, maila mantentzeko lorpen hori gauzatuta buelta Sevillara, edo hori du alde, ez? Iba, kontuz. Beste baloi bat, kontuz, eta beste 2 puntu, Martiusen gaineko defentsa hori azkenean fruituak ematen ari, ez beste trap bat egin dute, balaio bereskudatu, eta 26 eta 30, Baina, gustatu zaidan detalle bat, 3 utxe inoren kontra, amaitu dutela hori. Bai. Trantzizio, edo, zure saskirako guta txarra, ez? Beste baloi galdu bat, eta berriz ere, kontraerasoan, eta berriz ere, erraz segi, kontraerasoan. Eta 6 puntuko abantaia dagoeneko, Bederatzi eta utxekoa, eta irekia, kontuz, Jokin? 26 eta 32. Zamoran amaitu zaigula partida, 87 eta 56 amaitu dela. Urratxak egitekotan Senpel. Eta bereko xamar, baina barrura. Kalitatea daukalako. Ez da daite eski gustatzen hori, Jokin, bigarren lauronetan, iraurki, Ez, eta ez dakite... Erasoan, Philipsen blokeo horretan, erasoko falta ikusi dute epaiek. Justu xamar, Bai, mugitzen ari zen, baina, nik uste horiek normalean ez direna adierazten, beti ere defendatzailea liberatu xamarrik itetzen baldin bada, ez? Eta nik uste Martius ez dela trastabika irten eta erre xamar irten dela, ez? Falta orai Philipsek,
Eta falta garrantzitsua izan daiteke, Phillipsen falta, bigarrena du. Bigarrena du, uste nuen hirugarrena zela, Nik uste dut, Sempel baino mantxoagoa dela, baina bere korpuzkararekin, Ondo gelditzen ari dela, eta horazken unean besoak edo gorputza bere ekarri du, eta falta garbia, ea Sempel, jaurtiketa libreekin. Bira, ez ze liturgia daukan, Bueno. Liturgia, agian aldeto egin barko luke liturgia. Gehiago sartzeko, ez? Kale egin du, eta esango nuke harrikadatik gertua, ondela, ez da, jokin, jaurtiketa, ez? Bigarrena sartu du. 8-tikan 3. Bata besteko oso txarra dira hori, oso txarrak. Ibon guri diri atxedena, Pablo Arenaza berriz ere kantxara, Pablo Arenazak 2 ditu. Arriskutxua, Arriskatu den berra doka, Eta horre, Sempelekin aserre, Sempelek jaurtiketa libreak egin, eta atzera egin duelako segituan. Eta horre Michael Phillips bakarrik utzi du, ez? Eta Michael Phillipsek arnasa eman dio baloia igotzerako orduan Moroni. Eta Txemari jokaldi bikaina, Marciusi iskin egin dio, erraz gainera, Hor pixka bat, gehitxo emerko luke Marciusek, ez? Ruben Gutierrez baloiarekin, Marciusi eman nahi zio baloia, baina... Uepa! Ez dute asmatu, baina orain ere, 3 baten kontra, eta Sempelek zer egin nahi du orain. Baloia galdu. Eta aukira dijoa Sempel. Aserre, oso aserre Iker Bueno Sempelekin. Eta Rubenekin ere bai. Kontuz jokin, 29 eta 26, ez? Gonatzen ez, 26 eta 23 egon gara, 13 partziala, eta, bueno, urduritasun pixka bat ere bai, ez? Hauek gauzak txukun egiten ari direlako, Txemarirekin, Alo Marinekin, ondo defentsan, trapak egiten, lau gauzatxorekin, ondo ari dira, eta... Ez dute inongo joko, ez dakite, ikaragarri egiten, baina lau gauza egiten dituzte eta laurak ondo, eta horrekin, 10 gora dira, Marcius, eskergakoa. Eta Iker Buenok Gutierrezi sekulakoa esan dio, eta zer? Eta nola usten diozu botatzen, gainean, ez? Ez zizula sartuko, nik hemendikan entzun ez. Ikusi, somatu ez? Somatu ez esan dio, eta esan dio Gutierrezi. Eta berriro ere berdin, Eta Alo, barrura, eta nik uste urratxak egin dituela. Mugan egon da behintzat. Orain itentsi da, ikaragarri jaitsi da, Eta berez ere Iker kontuak askatzen, Palori, Eskubenek irukoa, bai! Benoa! Eskerrak, 3-tik 2, Eskubenek eta berrea. Ea Eskubenik onena ikusten dugun gaurkoan. Bi falta ditugu egiteko jokin eta 13 segundo. Ez dute saskiratzerik lortu behar, 7 puntu. Horren esaten bezala, mal menor, ez? Izango litzatek, ez? Bai, hor falta, ondo gaizkak. Bueno, orain ikan segundo eta beste bat egiteko, egiteko eta zegoen Javi Marin, eta ondo egin dio gaizkak falta hori. Eta beste bat daukago egiteko, 6 segundo gelditzen dira. Ya ba. Falta. Jo. Ara se huts. Pablo Arenaza jaurti bai, baina ara se huts. Oita malo eta berroita iru. Bai. Ez dakit ez diren konturatu, eta begira, 30 puntu sartu ditu, bigarren laurdenean, Moronek, 30 puntu Korrik egiteko aukera dauka, Txemari Morales dagian motelena, baina Txemari Moralesek zona barruan sekulako mina egin digu. Eta pixkat taldea piztu beharrean, baina ez korrika jokatzeko, baizik eta inteligenteago jokatzeko, ez? Eta bi aldaketa hasierako bostekoan Ikerrek, Sempel eta Xabi Oroz hasieretik ez? Segurazki defentsan gehiago estutzeko, ez da? Bai, baina Sempelekin ez du bat ere gustora amaitu Ikerrek eta... Baina behar du, ez? Bai, erasora begira, ez? Behar du batez ere, ez? Eta... Hortxe, ez, horreka hori, ez? Bueno, akaso jartiketa libetan eta eskaz, eta hortxe Xabi Oroz orain, Alo Marinekin. Pentsatzen dut hortekan estutuko duela desente, ez? Epa, kontu! Phillipsen jauzi ahalmena
Philipsen jauzi almen ikaragarria ikusi dugu. Bai. Eta aurretik eraman ditu 3 jokalari. Azkenean baloia Samiki eman dio Asier Quintas epaile nagusiak. Gure lagunak. Bai, baina horre erasoko falta ere adierazteko puntuan Bai. ego zitekeen. Ero, itxu joan da, ezta? Xabi Oroz. Blokeo eskatzen. Alorekin, Bikoa da, ez da sartuko. Ez da hori bere bertute nagusia. Kontuz, epa! Bakarra Garrikalo, bai. Bakarra Garrikalo, eta nik uste Xabi Oroz atera duela Aloren zaintzaren gogortzeko asmoz. Bera ari baita partida erabat maneiatzen, ez? Bera da min egiten ari den jokalaria. Skouenek 4 segundu. Eta 24 segundu. Defentsa ikaragarria Moronekoek egin duten da orain. Galduta da Xami, galduta. Aurreko jokalea Xabi Orozena, ez dakitez sistemarik gabe, ezin landu. Eskautina ondo gina daukate, ez dute bate asmatzen jokin eta ez dute aukera garbirik sortzen. Horren ere Marzius... Izaten dira batzutan taldeak, naiz eta zu baino beherago egon sailkapenean, ez eizkizunak ondo ematen, edo beti trabatuta amaitzen dezunak, edo ez dakit ez, sentsazio txarrekin jokatzen ibiltzen zarena momentu oro, ez, eta horietako bat izan daiteke Moron, gogoratu, hango partidan, egundoko astindua jaso zuela Samikek, ez, eta... Soskiratze ona, korrikaldi bizian etorri hartu, catch and shoot, zuten demetzen, bai. Kalitatea, Norvegerrak, Skouenek, No, 8. puntua Skouenentzat. Defentsan ez dute behar da pixka bat, kontu zor. Filiz badijo agora, eta urratxak eskatu ari dira. Baina 2 puntu. Bai, eta Ikerrek esaten dio epaileari, eta epaileak ez bi eman ditu, eta bai. Zuk bi kontatu dituzu, Ikerrek esanez. Begira, ze defentsa, Martius, begira, 2 batzen kontra, urratxak. Falta. Kostazaio. Falta. Oso defentsa ona egiten ari dira Martiusen gainean. Bai. Eta Martius... Ikaragarri sufritzen ari da Martius, Orain ez du asmatzen baloi horri libre dagoen taldekide bati ematen. Baina taldekideak ere gehiekin mugitzen ez direlako, horre bi baten kontrako egiten, berriz ere leku berdinetik alegindu da, ondo ikututa Martius, ondo. Aurreko batean Xubik esaten zigun, ze garrantzitsua den, iristen ezean errebotera, baloia ikutzea. Bai, pixkat molestatzea, ez pentsat, ez? Bai, ikutu baloia ikutzearekin askotan, zure taldekide baten gana joan daiteke baloi hori, ez? Eta horren bere esolpene barnekaldia eta ezin, kontuz, hori ere urratxak izan zitekeen, hori ere bai. Ondo, defentsan orain. Ondo itxi dute, Olaiideren alegina. Ruben Ies, Skouen bakarrik, bai, ez ba. Eta ondo itxi dute, horre Olaidek ondo itxi du, rebotea Zenpelen aurrean. 12 puntu bera, Jokin. Erreakzionatzen hasi beharra dago, Ez dakit nola, baino... Bai, egia da, azken 2-3 jokaldetan ez dutela asmatu beraiek, ez? Defentsa pixat hobeto dagoela. Korrika gutxiago egiten ari direla beraiek. Bueno, Skouen. 12 dagoeneko, ez? 10 puntua Skouenera. Eta... Egia esan, defentsa pixkat hobeto dago, ez? Korrika gutxiago egiten ari da Moron, baina gero erasoan asmatzen espaldin badezu. Ara, semanetan erago itzeginik. Oso jakaioa, ez? Pikan popa oso ondo baliatu dute abantaila, ez? Gutierrez ausartu. Konfiantzari gabe, ez? Ez, baina egia da. Hori ez da sartuko. Egia da, 3 jokalari bakarri zeudela. Samiken partetik eta erreboterik etzegoela, eta nik uste ondo egin duela, hor gelditzerako orduan. Gaitzerdi Martiusek ukitu eta baloia jabetza berreskuratu duela, ez? 14 segundu beraz. Zenpelek Gutierrezi. Oroz eta hortxe jokatu behar du Martiusek. Eta segituan. Horri falta izan ziteke, baina nola egiten duten,
Trapa nola egiten dioten bere ala Marziusi, Eta nola egiten duten korrika beraiek, Eta eskerrak ez diren asmatzen ari oraingoan, Baina nola berasku esan dituzten baloiak, Marziusen gainean beti, besoak, oztopatu, zaildu pasea, eskautin bikaina, Horrein inguruko galdera egiteko, ze ondo egin duzuen Marziusen gaiko trapa, entrenatzaile. Fruitu asko eman dizkizu, ez? Bueno, galdera asko ditugula, Javier Fijo, Moroneko entrenatzaileari egiteko. Eskouen Xabi barrura egin gote du, bai, txapela egin diote. Ondo Senpel, bai. Osata, trabata, baina. Oso trabatua sorte apur batekin, baina eraso jokaldi benetan zikinak esango genuke jokin, ez? Esango nuke, lehen zatia, Valladoliden partidaren antzera. Taldea bate eraso... Ara, Toledo egin duena horretxe. Kontuz mutu gara. Ara, Toledo egin duena horretxe. 19 urte, besterik ez. Eskautina errepasatzera noa, hori jartzen zuen, jokin. Zehirutik iru sartu ditu eta oso honak, Xabi Orozek egingo du irukoa, ez da sartuko, Marziusen errebotea ona. Berak egin nahi du gora. Ez, eta falta egin diote, ondo, atera du falta hori, hirugarrena du Olayidek. Jartzen du, pistan dagoenean, iruko jaurtiketak egiteak gustatzen zaila, eta zer irekita dagoenean, bere jaurtiketak guztiak punteatu edo. Bai, hau punteatu dute, gainean zeukan, jokalaria, gaina, egundoko irukoa sartu du. Benetan interesgarria mutila, Amairu puntu bera, joken, dagoeneko irugarren lauren erdia erre dugu, Marziusena, lehena, barrura. Bereak bi faltarien eta gu faltarik gabe oraindik, Esaten ari nintzen, hori, taldea eroso, ezin jokatu, ezin ondo ibili, eta, bueno, partido horietan, edo txinparta bat lortzen duzu, eta buelta ematen azten zarat partidari, eta hori Valladoliden aurka lortu zen Senpelekin, Senpelek sartutako bi hiru saskiratze, eta batez ere Xabi Orozek eta Guridik egindako lanarekin, lortu zen. Gaur, ez dakit. Aldaketa garrantzitsua, 15 minutu beditzen dira, baina... Olayideren hirugarren falta jokin. Eta aukira, bai, baina Txemari gantzara, Bai. Eta hortxe Txemari, Marziusekin. Eutxi Xandi. Urratxak egin ditu. Bai. Nik uste nuen falta irazi bertzuela, Ez, urratxak egin ditu. Eta nik uste nahiko argiak egin dituela gainera. Hirugarrena ez. Kexu da. Esaten dio, Asier Quintas epaile nagusiari, ez dituela egin. Baina, beno, gero, esan dio, zuek horrela ikusi baduzue. Senpelekin oso ondo Reskauenek. Arguan ez duzuteken, Eta nik uste, gaurko partidan, etxeko partetik, bate nabarmendu behar baldin badugu, Marziusen lehenengo laurdena, eta lehenengo 4 minutuak, 4 minutu eskasi eman baitu lehen laurdenean, eta batez ere Eskouen, Eskouen ondo ari da, ez puntuak banatzen, ez puntuak sartzeak orduan bakarrik. Ondo! Ez da! Falta Gutierrezek, ondo egindako falta. Horre, nik uste Senpelek falta eskatzen zuela. Egoziteken, baina modurik zaienean amaitu duela ere. Berak, 3 bikotan zijoa zen. Berak barrerak eta egin du. Beraren gada itxi dira. Topatu beste zabal-zabali dagoen jokalari hori, ez? Eta bukatu, bai, balaztu Eta irukoarekin amaitu, ez? 7 puntura jartzeko, 6 jartzeko aukera bikaina zen jokin, eta orain beraitza baloia kontuz berriro, Pikan olorretan. Filisek badaki. Ondo Senpelen zaiketa. Badiko Xabi Oroz aurrera. Bat postuan berriro, Xabi Oroz, Bai, baina, bueno, Gutierrez ere badago kantxan, baina... Eskouen irukoa, bai! Bero dago! Agian txinparta Eskouen partetik topatuko dugu. Norvegiako Don Stephen jokin esango dugu, Don Stephenek gauza asko zer gehiago egiten du. Ondo! Kampoan! Oso ondo!
Egundoko borroka hori Jordan Sempelek egin duena. Eskouen ere ondo joan da lantzera borroka hori. Txaloak xurik Sempelen borroka horri, ez da gutxiagorako. Uste dut geundela berrogeita mairu, zazpita utxeko partzela. Hori da, berrogeita mairu, eta iru minutuan zazpita utxeko partzela. Eta gehiago gertu batzoko aukerarekin. Ikusi mendizalea, Jokin, hau nun jartzen dute, partidak ondo dogozenean. Zuk ondo zagutzen duzu Buesarenan, ez? Gasteizen, bai. Buesarenan ere partida daukatela orain. Bai, bueno, esango ditugu markada joako ezpara, ez? 63 eta 46 irabazten ari da, ez, 69 eta 44 Baskonia irabazten. 46. 69 eta 44, Estudiantesi, mesedea, Gipuzkoatzentzat eta Gipuzkoa basket. 46, 43 galtzen Kanarian dira norka, hori bai partida zaila Jokin. Zaila, benetan zaila. Bueno, kopako azpitxapelduna. Aitor García Renés eza hundia. Zaten genero kopan, 70 urte eta 33 kopa Jokin. Azte palmaresa, Eta gauza bak gustatu zitzaidan asko bere partetik partida amaitu eta nola irribarre batekin eta barre algara batzuekin eta kokalariak animatu zituen, ez? Eta aizue, esan ziren, ez? Aizue, egundoko egin duzue, aurreneko aldiz final batera iritsita, Kanaria batentzat eta Real Madrid ez du hartuta, Bai. Beno ba, ia ez du hartzen duen. Eskouen iru! Bai! Eskouen! Don Stephen! Bueno, esan dizut aurrez ere. Stephen Garrik asko gehiago egin du. Zema dara matzak, NBA-ko errekorra berdin du, 12 irukorrekin gaur gabean, Igual, 8 edo sartuko ditu eta nik uste du nahiko badera, ez da Jokin? Vargasek ez. Ondo errebotean martu. Ondo errebotean. Horre, Jordan bada kontuz. Lasai, Jordan. Bai, Iker, partia eskatzen. Bueno, utxe eta marreko partziala egin du, ez dezagun orain ez... Hautsi hori, ondo Ibonek, erasoko falta. Bai, garbia, bai. Erasoko falta. Lastima. Zema dara batza esko guanek, laurden honetan bi sartu ditu, ez? Iru, eta bi zera matzan, bost. Bueno, a ber amarre horretu guzti egun, bi sartu ditu. Lau dara matza, bai. Bi. 16 puntu guztira. Lau hori da, lau iruko eta bibiko. 16 puntu guztira. Ez da txarra, Espaldez denola, horrela ikusten asko guen, Bueno, honek eguna daukanean, Kontuz. kontuz, hori da. Arrazatxuria, jaurtitzailea. Bai, egia da, buruari buelta askotxe ematen dizkion jokalarea dela. Bi hiru jaurteketa jarraian utxe egiten baldin baditu. Burujana azte zaiola eta behera etortzen dela eta ez duela daukan maila erakusten, ez? Baina aurreneko biak sartu ezkero. Eta... Ondo Jordan Sempel! Defentsan. Lehen ondo egin duena. Falta bat egin behar da. Ondo, ja, leku hartuta. Xemari, Marciusekin, kontuz. Ondo irazik, ondo bilatu duten Alo Marin. Vargasek badaki. Eskobuenek ezin duela bera gelditu horre poste txikian. Eta... Falta Rafa Rufianena. Ze defentsa horrein, ikusi dute, Eskobuen dela arriskua eta... Rafa Rufianena, baina Eskobuenek... Bultzazpizu ez bultza argia egin dio gero Rafa Rufiani eta... Erasoko falta ere... Mugan egon da, Rufian, epaia egin itzeetan, ni veterano naiz, hemen epaia jauna, taka, Zu ora, iritsi berria zera ni ez. Terrenoa preparatzen, ez? Hori da. Belarria berotzen, ez? Ondo, Sempele gautxi, Marcio, falta! Txemariren falta! Zerta, Txemari Morales, bai. Falta berandu iritsi delako edo falta ez delako izan? Ez, falta egin duelako eta berandu iritsi delako zaintza horretan. Zaintza hori gaizki egin duelako eta Martiusi berak segituan esan du falta egin duela. Eta... Araba, Eskoben beroen zegoenean, aukira. Eta Sempel, bai, nik uste minututxoa ez, dagoeneko bonusean dago.
Bai, abantaia murriztu du taldeak, ez, eta... Bai, minutu txo, jokin, jaurtiketa libreak minutua, beste 5 minutu, 6 minutu, eta nik uste 8 minuturak laugarren laurdenan barrura, ez? Marzius ere txukun, jokin? Bai, Marzius, Eskoben eta Marzius dira partiduko gakoak, 9 puntu, orain 10garrena egiteko posibilidaderekin, egia da, Senpelek puntu gehiago dara matzala, baina nik uste jokoan pisu handiagoa izan duela Marziusek, ez? Bi falta ditu egiteko, horiek baliatu egin berrera, jokin kontuz, handiagoa eta Ondo Txirkovic hor. Eta oso ondo Vargas. Berandu Marzius, Eta oso ondo Vargas. Nola dan, leku batean abantaila lortzen duzu eta gero ze etekin ateratzen diozun, Bai, eta arazo bat dauka Samikek Vargas jokalari hau gelditzeko, ez? Vargasek piko posizioan jokatzen du, baina oso indartsua da. Eta Samikek dituen Txirkovic, ez ba. Baina, baloia guretzat, ondo Marziusen morroka. Baina, esaten ari nintzen, gure bi eskoltak, fizikoki ez direla hain indartsuak, ez? Eta beko poste horretan edo Txirkovic berriz ere, baloia eskolatu bezain pronto. Vargas da. Farrufianek ikusi, berriz ere korrika. Baloia galdu. Vargasek. Ondo horre laguntza Marziusek, ondo. Horain azkar jaisten ari dira, horrak indu garbia, mandu ikorbuenok, aizue. Trantzizio jakorretan. Bigarren horrenean, oker espan naiz. Kontrarazorik ez. Bi kontrarazo egin dituzte, hau hirugarrena, eta hiruretatik bi baloi galduak izan dira. Bai. Beraz, hortan hobetu du taldeak, espairik gabe, Txirkovic, utzi ezkero gota egingo du honek. Ez da izik nahiko kaskarra darama, ez dakit bat ema sartu duen, Ez du sartu Txirkovicek. Hiru segidan eutxekin ditu orain, 6tik bat ere, jokin. Bi falta ditu egiteko, 7 segundu, faltak egin behar dira, falta gaizka, faltak egin behar dira. Faltarik egin gabe, ondo defendatuta, Pape Show ez da konturatu zenbat denbora gelditzen zen, eta pasea eman dionean taldekideari esan diote, baina zertan ari zara motel, zertan ari zara. Nola den, jende guztia buitaka, baina ez dakit, nik uste dut jokalaria partiduan sartuta egon da ere jokin, gauza hori eta jabetu behar dela, ez? Partiduan sartuta baldin bazaude, zenbat denbora gelditzen den, badakizu. Nik uste kalkulatzen duzuela, ez dakit ez begiratuko zuen, ez du minutu falta, horren dela gutxi minutu falta zen. Jakin beharko zenuke, ez dakit. Jaurtik eta egin behar dut, eta ez dakit, eta... Gauzak oso oker jarri dira hasiera batean, eta buelta eman dio partidari. Ez du partida berdindu, baina parekatzera iritsi da behintzat. 5 puntu bera, 3 puntu bera ere egon da. Eta berdintzeko aukera ere bai, ez? Senpelen kontrarazo batean ireki ez duena eta baloia ireki ez duena eta bera bukatuta utxekin duena. 50 eta 53koarekin, bueno. 52 eta 57, hori ez dakit. Horain atxeden aldira joan garenean, txinatuko genuke. Hirugarren laurdenean horrela egotea. Eta batez ere nola seien ikusita, 14 puntu bera ere egon da momentu batean. 36 eta 50 oker ez bali manago. 50, ez 50 eta 53. 13 puntu bera. Hori da. Eta ordunik, 12 eta 4 partziala. Bueno, ez da partzial txarra. Ea ba. Bataz bestekoak estadistikak berri dizkigute orain, emango diogu biztaizo bat, hortxe ikusten dugu. Marzius, 22ko balorazioarekin, Eskoben 16koarekin, 16 puntu sartuta, baina nik uste pizgarri bera izan dela, bere hirukoekin, 6tik lau sartu baititu Norvegiarrak, eta gero 15ko balorazioarekin, Jordan Senpel, 13 puntu, 15ko balorazioa. Ondo Txirkovic, azkenekoa falta izan zaio. Eta haiek, aldutako 18 baloi, jokin, emandako 18 baloi moronak, eta ala ere aurretik, Bai, 6 galdu dituzte hirugarren laurdenean, hiru daramatzete laurdeneko, 12rekin amartu baitute atxeden aldira, eta askotxo dira, baloi askotxo dira galduak, baina noski, hirugarren laurdenean Samikek ez du piperrik ere defendatu,
eta kontraerasoan mina handia egin digute, eta partida puskatzeko sorian egon dira. Falta, Lander Segurolak egin dio hor amasei zenbaki du Guillermo Sánchezi. Guillermo Sánchez barruraino joan da eroa moduan, ez du asmatu, baina hartu du bere rebotea, eta landu du, ez? Eta berriro ere desajuste handia, orain ere ikusten da, Txemari guri baina handiagoa da, zera, Felix ere bai, Lander Seguro, Pape Xok, iruko postuan jokatzen du, Pape Xok, 2-0 da, oker, espanaiz, 2-0 eta Vargas bera ere, begira ez, puskateratzen dion gure Amar zenbakiari ez, Nikola Zirkovitsi ez. Bai. Oso talde fisiko indartxo dauka, Morone. Iaba, eraso honetan asmatzen dugun, garrantzitsua litzateke eta asmatzea. Hor, Segurolak eskatzen zion, Zepeli baloia. Baloia arriskutsua Gaizka Amaitzari. Gaizka Amaitza irukoa egitera behartuta. Behartu egi, eta Gaizka Amaitza gaur ez dago aurreko partidetako txinparta horrekin ez, egia da, Granadan, ez batak eta ez Gaizka Amaitzak ez da... Begira, Vargas, behin eta berriz, poste txikira, badakin mehin egiten duela hor, eta behin eta berriz eskatuko du baloia, eta hor, laguntzak egin behar ditu taldeak. Oso jokaldi ona, Vargasen nagusitasuna baliatuz, eta hori soluzionatu barra dauka Iker Bonok, ez dakit nola, baina... behin eta berriro egingo dutelako, ez? Agian Xabi Oroz kantxara sartu eta eskolta pururik gabe jokatu, baina Xabi Oroz kantxara sartuta fizikoki bintzat ez dio, gainerez iraziko, ez? Eta 5-0ko partzela, gortik eta libre sozio alema du, Jokin. Sartu du. Eta utxartea, berriz ere, amarreko abantai hartu baitu. Eta esango nuke Marcius bultatuko dela, Bai, eta Zenpel eta Marcius, biak izango dira kantxan, eta Eskouen ere bai agian. Esan duguna, 8 minutu, atxeen txiki bat, eta... margen gehiago ere ez, Jokin. Minutu eta erdian, ez dakit, argia ikusten hasi garenean, berriz ere iluntasuna etorri zaigo. Esan duguna, aurreneko jokaldia Vargas egin da Txemarirekin, nagusitasuna lortu eta Guillermo Sánchezek nire batekoa, eta orain ere bai. Baina nondik etorri da arazoa. Fizikoki Vargasek lortzen duen errenta horrekin edo espazio horrekin, ez? Azkenean bi bateko egiten diote, bi bate kontrakoa, liberatzen du, eta... 3 puntuko 3 jokaldi egin dituzte, beraz... Nola konpondu utxune hori? Pentsatzen du, Xabi Oroz, katxaratu beharko duela, edo Zirkovitxen lana, jortiketetan batera asmatzea zaparte, pentsan ere... Bere egunik onena. Ezina, eta jakina, Eskouen berriro kantxara eta Zenpel ere bai. Eta horrein imonekin ez, seguraski guriri ez, Vargas, audizioa da, baina nik uste dut Zirkovitx baina korputza handiagoa daukala ez, sendoagoa ez, eta... Baina, eta Pape Xourekin zein gelitzen da. Zenpel. Eta, baina hor, eta Sánchezekin zein, orduan. Eskouen ez. Bai. Eskouenek agian hartu beharko du. Boni ies egin dio baloiak. Ondo Marcius. Falta, Txemari. Bi jartiketa. Morales egin duena, bai, nik uste garbia direla, bi jartiketak. Bai. Moralesen bigarrena da. Esaten dio, epalderi, besoak altxo bakarrik egin ditu. Bai, baina gorputzarekin agian ez. Eta Marcius ondo. Jortiketa libreen horrean, Ezkerra, Marciusi eta Eskoueni. Hor gauden. Eta hor, 9 puntu dira, Gainontzeko jokalari guztiak, Zenpelek puntu batzuk sartu ditu, baina bataz besteko nahiko eskaxikin. Eta beste gainontzeko jokalari guztiak, bere mailatik behera. Zenpel, Pape Xourekin. Eta zonakako defentsa jarri du, bera, Vargasen joko hori ekiditeko aukera ona, zonakako defentsa jarrita. 3-2ko defentsa hori. Ez doa, rebotea. Txapela, Zenpelek, baina...
Xabi Oroz itengo da kantxara, ez du. Guridi ez dago partidan. Bueno. Normala ere izan ziteken, ez? Gaur Guridi partidarik. Ara, Senpel eser egin duen. Ez ba, Jordan, ez da hori aukera. Epa! Hori zer da? Hori ez da zer. Baloiak ez duenean jabetza argirik, ez dago ez urratxik ez ezer. Buruz buruka berez eta bera. Bai, falta asko benek. Gehiago da, eta oso aserre iker, Bai, ezin dute gelditu, eta gaizka amaitza irtengo da, Guridi ere joango da. Ia ba. Nik zonekako defentsa jarriko nuke berriro, ze uste dut, bere jarri dira berriro, bai. Bai, eta nik uste... Irukoetan ez dut porcentaje honik, eta zerbait pentsatu behar dauka. Nik uste horretan saiatuko direla aurrengo minutuetan, ia aldea pixkat txikitzeko aukera daukan Samikek. Horrengoz defentsan. Bueno, erasoko errebote horiek, ez? Lehen aipatu dugu, talde hau ligako bigarren errebotatzaile nagusia dugu. Eta erreboteak oso ondo lantzen dituen taldea da, eta ikusiko dugu, hirugarren laurdenera 27 errebote zera matzaten 22 bakarrik guk. Bai. Begira, arazoak, bera ditzate, nola bukatu jokaldi ez dakitela. Hor, lau segundo, hiru, jarte egin beharko du. Kontuz. Behartuta, errebotea. Xabi Orozek, korrika, orain bai. Korrika. Oi ba. Haze utxa berriro, zenbat kostatzen den balioa berreskuratzea Jokin. Eta zerraz galtzen den, Barkamena eskatu du Xabi Orozek. Eta txaloak bota dizkiote armaidatik. 23 agindu du. Bieta iruko defentsa. 23 defentsa. Zu entrenatzaile zera, horregatik galdetu dizut. Esamineko azterketa zen Jokin. Baina, normalean, bieta iruko defentsa da, baina ez. Ez dakit. Berriro, orain Guillermo Sánchez blokeoan, Ez, ba... Alo Marinekin, Epa! Bieta iruko defentsa da, baina ez zonakako defentsa. Zonakako mistoa baizik. Bi zainketa berezia egiten eta 3 triangeluan. Bai. Eta triangelua da, 12 puntu bera guazela. Bai, hori bai triangelu latza. Eriotzaren triangelua, ez? Eta 5 minutu bakarrik Jokin, partida oso aldapa gora dago gauzak diren bezala, 52 eta 57, 2 puntu bakarrik asartu ditu laurden osoan iraurgik eta arazoak. Falta horre egon zitekeen, ondo Senpel. Bilatu du pasea Xabi Orozek, Senpelentzat eta Senpelek daukan jauzia almen horrekin, ez? Eta bonusean gadoia, Jokin. Eta beraiek bakarra. Falta bakarra, Rafa Rufián. Rafa Rufianekin, Javi Marinekin baino asko sobeto gaur. Alok ez, Alo García ez, Alo Marinek ez. Falta Rafa Rufianek. Dira falta taktikoak, badakite, esperientzia jokalaria dira. Aito García Reyes bezala da. Hainbeste dako nuke. Sekretu guztia dakizki Jokin. Zenbat urte, dagoeneko hor. Jokoan, 10, 12. Bai, gehiago. Bai. Eta... Bueno, honek Urrezko Lebligan jokatu zuen Teneriferekin. Tenerife igo baino denboraldi bat lehenago. ACB-da igo baino denboraldi bat lehenago. Senpelek ez, orain bai, Xabi Orozentzat. Martius. Ona zen ba pasea, baina... Mar segundo. Amarretik akatsi gara dago berriro Jokin, hola. Bai, amarretik geiztea betik ematen dizu nola baiteko hauspo txiki bat, ez? Bai. Esaten dute psikologikoa dela, nik ez dut horretan gehiagi sinisten. Egia esan niretzako psikologikoagoa da, egin dezakezun partziala, ez? Eskoen... Hiru jartiketa, Barkasek falta egin baitio Norvegiarrari, eta beno, 7 puntura jartzeko aukera. Ez da txarra. Bai, ze hirurak sartuko ditu mutu jonek, ez? Bi behintzat, bai, nik uste, ez? Hirurak, bai. Bengo, gaur... Urtetzak epeto izan da, ez? Bero dago, baina aurreneko hau txegin du. Gilik, erotuko naiz.
Jaba, urrengo biak sartzearekin. 8 puntura jarriko litzateke taldea. Hau bai, ez da ere, Martiusen kinua, lasai. Esan ez, Eskobeni, lasai hartu zazu, lasai. Hau sartu eta lanera, mutila, sartu dua. Bueno, bederatzi, jetxe gera. Bai, baina urrengo bi defentsak dira oso garrantzitsuak. Bai. Urrengo bi defentsak beti ere, gero erasoan, punturen bat sartzen baldin baduzu, Eta bonusen gaude, Behi, ahora Eskobenekin baragaz, Hola! Falta orain argia, Martiusen laguntza bai, baina gero. Txemari Martínez ez. Txemari Morales. Morales edo Martínez. Txemari Moralesi falta egin dago. Lastima, Txapel buska jarri dago Martínez eta gero. Kontutan hartu behar dira, Txemari Moralesek dituen batazbestekoak baita ere liga honetan. Polita direla, ez? 20 minutu jokatzen ditu, partiduko 10 puntu, 6 errebote, 11ko balorazioa. Oso interesgarria. Eba ligatik etorri berri den mutil batentzat. Zenbat urte ditu? 26 urte, bueno, honek badaba matza urte batzuk jokatzen, baina izu, Eba ligatik jauzia dago, Zilarrezko lehen ligara, eta orain Armaiak hasi direla, Erotzen. Bai, bere lana egiten, Armaiak gaur oso beterik. Bai. Egia esan, eguraldegatik izango da. Hori esan da nuen, daukagun eguraldiarekin, agian plan politagorik ez dakit dagoen. Eskoben irukoa! Utsa, Martiusek ondo, Gutierrezek irukoa orain, falta Philipsek, Zenpeli, errebotean. Bonusa sartuko da, Molon. Eta Philipsen irugarren auker espanaiz. Iruko eta zemut gaitza jokin, Iruko gaita maika, amaseitik bost, irugarren lorden bukaeran. Hain bestean, ez? Postetak txiki xamarra, bai. Taldea zenbaki horietan mugitzen ari da, ez? Nik uste, euneko 30-aikoa dauka, 30-aikoa. Ondo Eskoben. Ondo Eskoben. Bide iraliz egin dute jokaldi hori, Bai, baina oraingoan kanpotik egin beharrean, blokeoa kanpotik atera beharrean, izkin egin dio jokalariari, finta bat egin dio eta barrutik sartu da, bakarrik gelitzeko. Saskiazpiko sakea, blokeoa eta bakarrik, ez? Bueno, 8, hau da, partidoko defentsa. Esan dugu lehen Javi Marinekin baino hobeto egon dela Rufianekin taldea, eta orain Javi Marin dago kantxan, ia hori aprobetxatzen Eskoben irukoa bai! Eskoben irukoa eta hori ikusi bezain porronto Javier Fijo Moroneko entrenatzaileak utxartea. 22. puntua dagoeneko Eskobenentzat. Partido daukagu eta ez da gutxi, baren dela gutxi arte pentsatzen genuen ia dena salduta zegoela, 4 minuturen faltan, 10 puntu gola zelako, bain 5 puntu eta bitaldeak bonusean, falten arloan beraiek, hiru faltarek dituzte Olaide ez, aspaldi jokatu ez duen jokalaria. Olaide, bai. Eta guk faltakin, 16 zemakia Igon, guri, ez da garrantzitsua edo erabaki darria. Ez dutu garra dago, ni Zonakako defentsarekin itzuliko nintzateke, Jokin. Bai, orain arte Zonakako defentsa horrek ondo funtzionatu du, egia esan, gero, aldatu egin du Zonakako defentsa hori misto batera, mistoak ez du gehiagin funtzionatu, berriz ere Zonakakoak ondo funtzionatu du, gero bakarkakora batenkora jondira. Nik uste, alegintzen ari direla defentsa guztiak aldatzen, pixkat lekuz kanpo topatzeko Moron, ez? 10-12ko abantaila daukanean talde batek eta zuk ez duzunean topatzen, ez? Ritmo hori austerik, nolabaiteko estrategia bat bilatu behar duzu eta defentsa aldaketek hori ekar dezakete. Gehiegi ez dutu beharrean, edo bat bateko kontrako defentsa hori gogorregia bihurtu beharrean, zoratu pixkat partidua defentsetatik, ez? Defentsa aldatuta. Oraingoz esango nuke, ez duela gaizki funtzionatu, batez ere gerora Eskobenek asmatu duelako, ez? Baloiak Eskobenek, ez? Willy, ez dut zitzen bezala, ez? Ia ba, beste hau, defentsa hau baina da garrantzitsua, Oso. Alo Marin, Javi Marinek orain. Eutxe boteak, atera Martius. Vargasek irukoa, bai, zasta!
Bueno, ba... Keinu txarri bat egin du hor, Bai, baina Javi Vargasek ez ditu zenbaki ikusgarriak, 11 puntu dara matzakia da. Baina nik esango nuke partidan oso joko erabakigarria egiten ari dela, Min handia egiten ari den jokalaria dela Vargas, poste txikira sartuta, 3 marratik orain min. Ez da taldeko jokalari ez dakit ikusgarriena puntu alorrean dago Inez, ondo Marcius. Eta baloia guretzat, oso ondo Marcius. Bueno, asko geratzen da, 6 puntu eta 2 minutu eta 40 segundo, eta bueltatuko da. Bueltatuko da Txemari Moralesen ordez. Batxistu da Txemari Moralesi. Keinuak ez, eta epaileak itzegin. Bai, bueno, jokalari beroa da, eta kinuak egin ditu, baina ez dut uste kinuak txarrera egin dituenik. Ez ba. Bere buru haupatzearen edo talde haupatzearen egin dituen kinuak izan direla uste. Eskouen etzak jokaldea, badoa, Eskouenek ez du lortu. Xabi Oroz, Xabi Orozek, Gutierrezi, Marcius, Xabi Oroz, irukoa jaurti, ez. Ondo, Senpele Morroka, gola, bai, falta egin diote. Ondo Jordan Senpel hor, oso ondo Jordan Senpel. Jortik eta libreak, Jokin. Bai, bueno, baina bentsate atera du falta bat. Philipsen laugarrena da. Garrantzitsua, bai. Philipsek gaurkoan ez du gehiagi irekutsi, 4 puntu bakarri dara matza. Baina bere taldearen jokoan oso garrantzitsua dela badakigu, eta erantzukizun hartu behar baldin badu erasoan azken minutuetan hartuko du, beraz partidatik kanpo ateratzea ere ez da txarra, ez? Badak ez duzuren lankide Javierrek esan duela, ez? Lauatik iraziko goinuela luzopena eta gero, ez? Bai, beno, Ara. Sortzi segundu pasa dira. Bai. Sortzi segundu argi eta garbi pasa dira, sortzi segundu. Eta Javier Quintas epaile nagusiak ez du ikusi, ez du adierazi. Eta behean zegoen epaileak, berak eraman behar zeukan kontua eta ez du eraman. Nik uste dut baloia jasoenan begiratu eta 13 jartzen zuen. 15 jartzen zuen. Garbi iruditu zain nahi, bai. 15 jartzen zuen. Eta 15 jartzen baldin badu, 16rekin beste kantxan dago, beraz 8 segundu pasa dira. Bai. Hor Javi Marinek eskatzen zuen epaileari, eskatu dio, mopa ateratzeko, bustita zegoelako kantxa, epaileak ez dio jaramenik egin, eta jarraitu du kontuak, baina gero berak ez du konturik eraman. Eta 8 segunduak ez dituzte dirazi. Gaitzerdi, Marciusek falta egin, eta ez dutelako bi hortik eta libretan asmatu. Eskouenen irukoa, ez! Xabi Orozen erasoko falta, adierazi aldu Javier Asier Quintasek. Nondik nora ikusi du falta hori Asier Quintasek. Falta hori. Bai, nik uste dut izan dela Iker Bueno belarria berotu direko. Bai, eta Xabi Oroz bera joan zaio, 8 segunduena eskatzen, eta mendekua. Eta niri pena ematen dit Asier Quintasegatik horrela hitzekin beharra izateak. Baina beti bilatzen du protagonismoa epaile honek, eta hori ez da epaile hon baten lana. Ez ba. Oso lan eztabaidagarria benetan, bai. Lan eztabaidagarria, azken minutuan sartuta gaude, azken 2 minututa sartuta gaude, erasoko errebote garbi bat zen, eta 3 gerturatzeko aukera zeukan taldeak, orain 7 dago. Sonpelen egundoko saskiratzea, baina minutu eta 20. Garo, segundu, 5 puntu bera. Faltarik ez, izaten ari da. Kontuz bloke horrekin. Bai, Javi Marinek berak jokatuko du, barura. Ondo Philipsentzat.
Bai ba, erantzukizun hartuko duela jokalari honek esan dugu, eta bukatu da parte, bale, joken. Zazpi bera, minutu bat eskaz, 58 segundu. Ba, nik uste falta, erasoko falta hori partiduan erabakigarria izan daitekeela. Asier Quintasek berak bakarrik ikusi duen falta izan da, agian izango zitekeen, Nik ez dute ez da gutxiago ikusi eta ez Xabi Orozena behintzat. Ez dakit beste jokalari batena izan den. Xabi Orozi adierazi dio, nik Xabi Orozena ez dut ikusi. Zematen kexatzen garen horrelako detailekin ez esatut. Eta detaile erabakigarria dira, Zebadila, ez dut esaten duzu, bueno, nola esan dezakezu jokaldi horregatekan partida diraztu dela, iritsi da, une batean, non... 3 puntura jartzeko aukera izatetik, minutu eta 40 segundu gelditzen zirenean, 7 puntura jartzera. Eta jendeak ulertezan, nik adibide garbia jarriko dut, ez? Sergio Lildeko Serri, finalerrian egin zion falta. Falta izan zen eta zuten adierazten. Hemen berdin, oso falta ez tabaiagarri izan da, eta iraurgarri zen, partida berdintzeko borrokan. 3 puntura edo 2 hurbiltzeko, eta falta adierazten dut, eta 7 puntuko aldea eman diozu, ez taldeari, beraz, ez? Betik baiakin, epaile dute aginte makila hemen, eta bueltarik ez da. Baina, niri benetan esaten dizute, pena ematen dit, uste dudalako pertsona ona dela Asier Quintas, tipo jatorra dela, baina protagonismo beharra daukala. Protagonismo behar hori, eta protagonismo behar horrek, epaile moduan galdu egiten duela. Bai. Eta gaina orain iruko, eta baloia hor geratu da saskian Kateatuta gelditu da, eta baloia Marinentzat. Eta hor urratxak egin ditu Alejandro Marinek, ez dut ikusi epaileek. Eta behitu, partida galduta, basketak edazia galduta Moronekin, 3. postua kolokan, eta batez ere, bost partiduko bolada hon horri amaiera eman da, ez? Bai. Jordan Senpelek beste baloi galdu bat. Asko. Ze balorazioa egiten duen entrenatzailea, baina honetatxe bukatuko da partida. Ez dakit jarteko duten edo ez. Bai. Bukatu berazokatelako jokaldea, eta hortxe. 67 eta 78 amaitu da partidua. Eta egundoko posa hartu dute. Normala, jaitxera saiesta lortu dutelako matematikoki ia ez, Moranen goaz. Bai, egia da. Eta, Asier Quintasen gana gerturatu da Iker Bueno, Asier bizian, eman dio eskuat, esan dio, partidua erabaki duzu. Bai. Eta nik ez dakit partidua guztiz erabaki duen berak. Ez dut esango, agian, bigarren laurdenak erabaki duelako partida. 30 puntu sartu dizkiolako Moronek etxean iraurgiri, ez? Baina jokaldi oso eztabaidagarri gaten, berriz ere Asier Quintasek Samiken kontra jodu. Bai. Eta ez da lehenengo aldia. Balorazioarekin utziko dizut, hor egundoko posa dute Moronekoek, eta egia esan, zorion du egin behar zaie, txaloak orain Armaieri konportamentuaren gatik, eta txaloak eman behar zaizkie baita ere. Legez irazi dute, eta bere baliabidekin, eta... Ia Javier Fijo, posez txoratzen egongo den Javier Fijo, zer esaten digun, balorazioarekin usten zaitut, Andoni? Bai, pena dela ez, zuk esan bezala, 5 partida irazi eta gero jokin, aukera bazukan ez, bigarren postu